Uztailaren 10 eta 11ean goizeko 9:00 ordu 2:30 aldera arte, udako ikastaroa antolatu dugu. Gora Teloia. Gora Teloia antzerki gida bada, hainbat kideekin egin nuen antzerki gida bat, batez ere neskamutilentzat, txikientzat eta gazteentzat antzerkia egiteko tresna bat. Eta horixe nahi dugu, hain zuzen ere, partekatu. Norekin irakasleekin, antzerki egileekin, gero tailerrak eta eman ahal izateko, eta gure helburua da oso jende anitzarekin aukera ezberdinak eskaini. Esate baterako, Virginia Imaz pailazoa egongo da. Iker Galartza euskal zirkoaren burua dena. Eta baita Anart Zuazua, berak eskarmentu handia dauka ikastaroak ematen, eta Alaitz Olaizola beste urteak daramatzana antzerki munduan gazteekin lanean. Gure helburua zein da tresna horiek eskaintzea, ariketak, testuak, ariketak oso ezberdinak, leku ezberdinetatik lan egiteko aukera, eta batez ere, azken helburua da, ikastetxe guztietan eta kulturgune guztietan neskamutilek eta aurrek antzerkia egiteko aukera edukitzea. Hori da gure helburua, antzerkia egiteko aukera. Horregatik, tresna horiek eskaini nahi ditugu, elkarlanean aritu, joan den urtean esperientzia izan zen, oso baikorra, oso interesgarria, eta aurten indar berrituta gatoz. Aurten gainera, zirkoaren begirada ere izango dugu. Eta oso pozik zuen erantzunaren zain.